prentxaurreko honetan bildu garen aldezarreko eragileok, gure auzoak bizi duen bilakaera eta ekipamendu falta orokorra dela eta, benetan kezkatuta gaudela esanez, hasi nahi dugu agerraldia. Egoera ikusirik, auzoko hainbat eragilek honen azterketa egin eta soluzio bilatu eta jorratzeko helburuarekin lan maila osatu dugu. Aurrerago lan honen ondorioen berri eman dutuko dugu, baina gure artean, orain arte landutako gai baten berri eman nahi diogu iritzi publikoari orain. Parte zarrak pairatzen ari den bilakaera dela eta turistifikazio masiboaren ondorioak osotarren alde egitea eta biztanleen galera adinez hartzea, bere izaerari eta auzobizitzari eutsi eta indartzeko premia larria du. Eta horretarako, besteak beste, adinez berdinetako auzotarrok elkartzeko, eztabaidatzeko, sortzeko eta harremanak saretzeko ekipamenduak behar ditu. Ez dago zalantzarik. Ez dugu erreferentziazko gune egonkorrik auzobizitza bideratzeko. Ez da auzogintza, kulturgintza eta ezik eta ez formaleko zein informaleko jarduera garatzeko ere. Gune horien bila egindako ibilbidea luzea da eta beti oztopo berarekin egin dugu kopo. Erantzun bera eman digute behin eta berriz. Aldezarrak ez duela honelako eskaintza berma dezaken eraikin hain zuzen. Funtzio hori beta dezaken erakin publikoak egon badaude ordea, baina bestelako zeregin pribatuetarako bideratu izan dira eta bideratzen dira egun ere. 2018ko irailaren 12an, 12 urte zutxik eta erabilpenik gabe egon den kaialdeko eraikinean aldezarreko gazte asamblada sartu eta txukunketa lanetan gogotik lan egin ondoren, auzoari ateak ireki eta bertan ekimen asko eramaten ari dira aurrera, hainbat eragile eta bizilagunen eskutik. Hitzaldiak, hainbat eragileren bilerak, tailerrak, joskintza, xaboigintza, zirkoa, kickboxing, astronomia, sukaldaritza, filosofia mintegia, bertso eskola, poesia emanaldiak, zineforuma, topaketak, arte sormeneko jarduerak, literatur lehiaketa, dantza, antzerki, paiazo, mago eta zirkuko saioak. Aurgunea, aurrentzako tailerrak, liburu aurkezpenak, musika emanaldiak, auzoaren bizitza saretzeko aukera izaten ari da bertan hainbat eragile eta aipatu dugun utxunearen parte bat betetzen ari da egunez egun. Udalak eraikina berreskuratzeko espediente bati hasiera eman diola jakinarazi du eta bertan burutzen diren jarduerak egiteari utzi diezaiotela eskatu du. Guk berriz espedientea bertan behera uztea eskatzen diogu udalari eta horrekin batera adosturiko konponbide bat bilatzea kaialdeko eraikinak auzoarentzat izaten jarrai dezan. Auzo bizi nahi dugu, horren alde ari gara lanean, eta horregatik antolatu dugu gaur ospatzen ari garen auzoa berreskuratu izeneko jai hau elkarlanean. Bide batez, aukera hau baliatu nahi dugu aldezarreko elkarte eta eragile guztiei elkarlanerako deia luzatzeko eta konponbideak jorratzeko osatu dugun lan mai horretan parte hartzeko. Horregatik, sinatzaileak elkartu gara. Parte zarrean bizi auzo elkartea, Kijera gaztetxea, aurguneko gurasoak, Carmen Jaien batzordea, hotel gehiago ez, Gordetxea, Talde Lagunak Kirol taldea, Horixe ikastolako guraso elkartea, Araino Estiaile taldea eta Kresala elkartea.